Haupa, Zumaia. Gaur zuekin egotea tokatzen jako. Azken urtietan zuen festetan parte hartu dugu. Ta gaur ezin izan dugu. Ibertar hori modu askotan deitzen gaitxuzu. Beraneantiak, girixak, fluorescentiak, Asko luzidu eta gitxi gaztau. Baina berdin maite zaituzteu. Eta herrikitan gauz, zuengan bueltatzeko. Ondo pasau jaixak etxetik. Eta laizter espero deu, Gurekin kalejiran ibiltzia. Irabazi, ala irabazi. Badakigu zeingo deun. Beraz, gure bihotzean, Beti dago Telmo deun. Haupa, Zumaia!